inguruan hitz egiten dugun saioa. Mitoz betea dago haurdunaldia, eta erditzea, zineman ikusi ditugun irudikapenetatik aratago gutxik ikusi dugu erditze bat. Xabel Aleman, emagina bazarena ere beste gaza askoren artean, baina ez dakit, agian, zuk nola aurkeztuko zenuke burua gaur hemen? Ni lehenik emakume, gero emagina, eta gero ama. Ze orden hortan izan naiz. Beti erranen dut eta espero dut inoiz ez atentzia orduentxe sentitu nitzelani ahaldundua emakume bezala. Ez, izan zen, ere lehendabiziko pensamentoa, bera sortuta behala, nik unekin badezaket, ahal izan dut, zen erditu hitza ongi jarria dago, sensazioa erdikatzen zareneko sensazioa izan zen, bizitzan edozein une gogorrarekin segureskira ahalko dut. Indartsu sentitu nintzen, indartsu. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza publikoan greba eguna dute, Esteiaz, ELA eta Komisiones Obreras sindikatuek deituta. Lan ustean irakaskuntza publikoko langileen eta lan baldintzak salatuko dituzte eta unibertsitateaz kanpoko eta hezkuntza bereziko irakasle guztiak daude deituta, baita sukaldeko eta garbiketako langileak ere. Hala, Gasteiz, Bilbon eta Donostian protesta oso jendetsuak egin dituzte Euskal Eskola Publikoko lan baldintzak hobetzea du helburu greba deialdi horrek. Horretarako, hezkuntza sailari eskatuko diote utz dezala privatizazio eta prekarizazio politika eta ez ditzala onartu Madrilek ezarritako aurrekontu mugak. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan soldatak eta birjarpen tasak erabaki ahal izateko. Eguerdian guztio urriak 24 ditu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza publikoko lan baldintzak hobetzea eskatu dute. Esteiaz, ELA eta Komisiones Obrerako sindikatuek deitu dituzte mobilizazioak. UGTek eta LABek ez dute lan ustekin bat egin, azken horrek nahiago duelako asteazkenerako aurreikusita dagoen euskal sektore publikoaren grebaren alde egin. Eta guk esaten dugu, ez da egia gaur bi langiletik bat behin-behineko dela sektore publikoan. Ez da egia gaur 100.000 langile publiko daudela azpikontratatuta. Hau da, zerbitzu publikoak aurrera eramaten, hirugarren batek negozio egiten du. Langileen lan baldintzen kultura eta gizartari ematen zaion lan baldintzara dira. Eta gu horretaz hitz egin nahi dugu. Datu konkretu buruz. Ez da egia, azken 10 urteetan, ez dela inola ere negoziaziorako akordio bat eman. Azkeneko akordioa mahai orokorrekoa da 2011 urtekoa. Azken 10 urteetan ez dagoen, ez mahai orokorrean, ez mahai sektorialetan, akordio edo hitzarmen bat sinatu denik. Eta hori dira datuak. Eta gu horri buruz hitz egin nahi dugu. Eta esan nahi dugu Urkullu lehendakariari, orain dela aste bat gu deitu genuela LHK Zerrelen gauza hauei buruz hitz egiteko ikusita eta etzirela etorri beraiek negoziatzera edo hitz egitera gauza hauei buruz. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako zerbitzu publikoko langileek bihar greba eguna izango du gehiengo sindikalak deituta. Zerbitzu publikoak sendotu behar direla defendatzen dute eta 150.000 langile daude lan ustera deituta. Soldatak 10% igotzea eta behin-behinekotasuna 8% jaistea dira aldarri nagusiak izan ere, egun 2 langiletik bat behin-behinekoa da. Horrez gain, zerbitzu publikoko langileek soldatak eta enplegua hemen negoziatzea eskatzen dute. Bada atzo gurean gaurreko magazinean, izan zin Igor Eizagirre elako zerbitzu publikoko arduraduna. Eta guk esaten dugu, ez da egia gaur 2 langiletik bat behin-behineko dela sektore publikoan. Ez da egia gaur 100.000 langile publiko daudela azpikontratatuta. Hau da, zerbitzu publikoak aurrera eramaten, hirugarren batek negozio egiten du. Langileen lan baldintzen kultura eta gizartari ematen zaion lan baldintzara dira. Eta gu horretaz hitz egin nahi dugu. Datu konkretu buruz. Ez da egia, azken 10 urteetan, ez dela inola ere negoziaziorako akordio bat eman. Azkeneko akordioa mahai orokorrekoa da 2011 urtekoa.
azken 10 urteetan ez dago, ez mahai orokorrean, ez mahai sektorialetan, akordio edo hitzarmen bat sinatu denik. Eta hori dira datuak, eta gu horri buruz hitz egin nahi dugu. Eta esan nahi diogu Urkullu lehendakariari, orain dela aste bat gu deitu genuela LHK CRL-en gauza hauei buruz hitz egiteko, ikusita, eta atzirela etorri beraiek negoziatzera edo hitz egitera gauza hauei. Alor publikoko grebaren atarian Jaurlaritzako hainbat ordezkari deialdiaren eta sindikatuen aurka azaldu dira beste behin. Inigo Urkulluk, Bingen Zupiriak eta Olatz Garamendik esan dute sindikatuek egindako analiziak ez duela bat egiten errealitatearekin. Azken urteetan inoizko diru sarrerik altuenak ditugu eta datuak hor daude. Ez da egia gaur 2 langiletik bat behin-behineko dela sektore publikoan. Ez da egia gaur 100.000 langile publiko daudela azpikontratatuta. Hau da, zerbitzu publikoak aurrera eramaten, 3. batek negozio egiten du langileen lan baldintzen kontura eta gizarteari ematen zaion lan baldintzara dira. Ez da egia azken 10 urteetan ez dela inola ere negoziaziorako akordio bat eman. Behingoz, guazen hemen erabakitzera zerbitzu publikoa. Gazte Euskaltzaleen sareak agerraldia egin zuen atzo Kontseiluak azaroaren 4 antolatu duen manifestazioari atxikimendua adierazteko gazteek iragarri zuten euren blokea eratuko dutela euskararen kontrako oldarraldia salatzeko manifestazioan. Euskaldunok erasoaldi izugarria ari gara jasaten. Oldarraldi judiziala izan da ofentziba honen azken adierazle garbiena. Baina Euskaldunon aurkako oldarraldi judiziala izateaz gain, politikoa, soziala eta ideologikoa ere bada. Toki batzuetan oraindik eta larriagoa da egoera. Nafarroa eta iparraldean kasu. Nafarroako zonifikazioa euskara herritarrongandik urruntzeeko helburua du. Gure belaunaldiarentzat sinestezina da oraindik jaio garen tokian jaiotzeagatik Nafarroa 3 zatituta ikustea. Urteak aurrera doaz, baina hemen gauza batzuek estankatuta jarraitzen dute. Aurrera egiteko ezintasun hori guretzat atzera joatea da, eta orain aurrera egiteko garaia da. Hainbat dire oldarraldiaren eragin eta eragileak. Alde batetik, komunikabide batzuek geroz eta lotza eta disimulu txikiagoarekin auspotzen duten gezurra daukagu. Euskaldunok privilegiatu eta inposatzaile modura saltzen gaituen errelatu tranpatia. Euskal herritarrak euskaratik urruntzeko asmoz. Baina euskara gizarte kohesiorako tresna da, belaunaldi berriak ahalduntzeko tresna da, jendartea herri honen komunitatera lotzeko tresna da. Tresna baliotzu eta erabilgarria alegia. Sarritan esan izan dugu, euskara ez dela berez aurrera joango, aurrera eraman behar dugula guk guztiok. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako auzitegi nagusiak joan den astean 2 epai eman zituen udal administrazioek beren jardunean euskara lehenestaren kaltetan. Eta horrek erreakzio errekada eragin du. EAJak eta EH Bilduk kalera ateratzeko deia egin dute euskararen kontrako epaiak salatzeko. Zoritxarrez kontrako norantzan datoz azken aldian epaitegietatik jasotako sententziak. Gero eta argiago geratzen ari baita, kasuan kasuko ebazpenetatik haragoko joera bat dela oldarraldi judizial bat. Are, euskararen normalizazio prozesua trabatu eta egindako bidean atzera pausoak eragiteko olatu erreakzionario atzerakoi
eta euskarafoboa. Hartutako erabakiak bertan bera uzten dituzte tribunalek eta iruditzen zaigu hori azken batean nazio gisa garen horri uko egiten diola eta hori ez dela onargarria. Horregatik uste dugu iritsi dela momentua gehiengo horiek ere artikulatzekoa. 2019an onartutako dekretuak Euskadiko toki erakundei buruzko legea garatzen du, eta 2016ko lege hau adostasun zabalarekin onartu zen legebiltzarrean. Hizkuntzen kudeaketari dagokion aplikazioak ez du inolako arazorik sortu udalerrietan, herritar guztien hizkuntza eskubideak errespetatzen dituelako. Epaia ez da behin betikoa, ez gaude konforme esaten duenarekin, eta errekurtsoa aurkeztuko du. Kezkagarria da pentsatzea gaztelania eta euskara maila berean daudela. Kezkagarria da euskarak ez duela babes berezirik behar pentsatzea. Eta Euskaraz Euskal Konfederazioak agerraldia egin zuen Baionan euskararen erakunde publikoa osatzen duen 4 partaidei eskatzeko proposa esatela euskararen geroa ziurtatuko eta segurtatuko duen hizkuntza politika bat. Nola bultzatu euskararen bizigegitzea, nolako helbururik ez bada finkatzen. Gaur egun bezala segitzen baldin badugu aldiz, eta horrek gaitu asko kezkatzen, euskara desagertuko da 2050ean. Gauzak argi eta garbi erraiteko. Beraz, gaur egun galdetzen duguna da, gidaritza hartzen duen lehendakari berri horri, biogune bat hartzea euskarak etorkizun bat izan dezak. Il faut être ambitieux, oui, on sait qu'on a du travail à faire, on sait qu'il faut augmenter cette proportion. Hizkuntza politika publikoa ausartak finkatuz eta sinergian lan eginez euskalgintzako aktorekin, euskarari etorkizun bat emaitea posible da. Iruñera joko dugu orain, bertan baita Leire Martinez lankidea. Lehenik eta behin, herri Pagaina auzora joango gara duela 12 urte eraikitzen hasi zen Iruñako auzoa. Auzokideak kezu dira zerbitzurik ez dutelako. Izan ere, auzoa eraiki den lurrak 4 herrialde desberdini hartzen dituelako. Herri Pagainara heldu gara. Eraikuntzaren bumean sortutako Iruñeko auzoa. Momentu honetan lurrak 4 udalerri desberdinetan daude banatutak. Iruña, Burlata, Uarte eta Huesibarren. Hortaz, auzokideek ez daukate zerbitzurik, izan ere 4 udalerri horietan banatzen delako sos guztia eta haien artean pasatzen dute pilotan. Bigarren alarma egoerako isunak bertan behera utzi ditu Nafarroako gobernuak eta herritarrei dirua itzuliko die foru exekutiboak. 330 pertsona geratuko dira zigortu gabe epaiak murrizketak konstituzioaren aurkakoak izan direla ebatzi dutelako. COVID-19aren aurkako bigarren alarma egoera 2020ko urriaren 26tik 2021ko maiatzaren 9ra ezarri zen. Bada tarte horretan ezarritako isun guztiak bertan bera utzi ditu Salvador Díazek foru exekutiboko barne zuzendari nagusiak. 117 herritarrek jaso zuten isuna eta ordaindu ere. Bertze 213 espediente oraindik tramitatzeke zeuden, bada orain Nafarroko gobernuak guztira 37.400 euro itzuli beharko ditu. Politika kontuetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako zuhiltzaien jarduera lege berri batek arautuko du luze gabe, dagokion funtzioen ikuspegi integralarekin. EH Bilduk akordioa egin du Eusko Jaurlaritzak osatzen duen 2 alderdiekin EAJ eta PSrekin zuteen prebentzioari eta itzalketari eta salbamendu zerbitzuei buruzko legea onartzeko. 3 lurralde horietako zuhiltzaien lehenengo legea izango da Eusko Legebiltzarrak azaroan onartuko berriko du babes zabal batekin. Zerbitzuen funtzioen katalogo zabal bat izan da, zeinaren bitartez zaharkitu da dituen eskema baina zuhiltzailea berdin zua izan zen duena gehiago eskema horretatik, zuhiltzailea
eskalak argitzen dira eta zerbitzu guztietan hiru aginte mailako formatzen dira. Zerbitzuetan komunikazio operadorearen figura eskatzen da. Genero ikuspuntu batetik emakumeen eskubideak zabaltzen dira. Kategoria batzuetan janariaren eskubideak ezkerrak ikuspuntu zaien, eta azkenik funtsezko puntu gisa bere azkenaldia Politika kontuekin jarraiki, baina Madrilera salto eginda PSOE eta Sumar alderdiek gobernu akordioa itxi berri dute Espainian gobernu koalizio progresista osatzeko. Pedro Sánchez eta Yolanda Díaz bi alderdietako buruak Moncloan bildu ziren atzo neurri hauek bildu dituzte akordioan besteak beste. Asteko lanaldia 37,5 ordura murriztea, kaleratzeak erregulatzea, SMI lanbide arteko gutxieneko soldata igotzea eta jaiotza baimenak luzatzea. Lehentasuna izango da datorren legegintzaldian enplegu osoa lortzea adierazi dute zabaldu berri duten oharretan. Erregintza eta udalgintzatik jaiotako proiektu eraldatzaileak izan dituzte izpidek burujabetzak jardunaldietan, 3 eguneko jardunaldiak izan dira eta hitzaldiak mahai inguruak eta topaketak egin dituzte besteak beste. Bigarren egunean esaterako 4 arloren inguruan hausnartu zuten zaintzaren, hezkuntzaren, elikaduraren eta lanaren inguruan. Burujabetzen inguruko jardunaldiak antolatu dituzte Hernanin, udalbiltzak, Hernaniko udalak eta Hernani burujabek elkarlanean. Udalgintzako proiektu eraldatzaileak izan dituzte izpide. Bada 2 urte guk Hernani burujabe egitasmoa martxan jarri genuna, oinarrian tokiko garapen jasangarriaz dihardun herri egitasmo bat da eta burujabetza klabetan diharduna, ez? Esan bezala, guain urrian 2 urte bete dira Hernani burujabe egitasmoa agenda aurrean aurkeztu genunetik, eta bai data esanguratsua iruditzen zitzaigun eta pauso bat eman genuen burujabetzen inguruko hausnarketa, elkar konpartitze eta kontzientziazio lan bat egiteko, ez? Eta bide horretan, udalbiltzarekin batea, erabaki izan jardunaldi hauek antolatzeko hemen Hernanin. Burujabetza sektorialekin herritarren beharrak, oinarrizko beharrenak bertatik erantzutea da, ez? Pandemiak ageriagoan utzi bazun ere aspalditik dator krisi kapitalista bat martxan. Pandemiak areagotu baino igual errazago ikusarazi zigun hori, egoera zatzak bagenitun herrietan oinarrizko beharrei sistema kapitalista horrek etziela erantzunik ematen eta modu komunitarioan lan eginda erantzuna ematen zitzaiela, ez? Burujabetzako du eta klabe hontan lan egitako du, ez? Bertatik, bertako eragileekin batea, bertako herritarrek diseinatu edo planifikatu dituzten planak aurrera eramatea, ez? Herritarrek beraiek izatea zer dan behar dutena erabakiko dutenak eta horiei erantzuna nola emango dieten. Eta erakunde publikoak, kasu honetan udalak, herriko eragileen batean lankidetzan aitzea behar horiei erantzuna emateko. Ni herritar taldeko partaide naiz, Hernani burujabeen barrun dagoen beste 3 erpinetako bat, herritarren erpinetakoa. Aipatu du ezta Hernaniko alkateak, Hernani burujabeen helburua dela herritarren beharrak asetzea, ezta? Baina gure ustez eta bai proiektuan ustez herritarren beharrak ezingo ditugu asetu egitan herritarrak ez badia erabaki horien parte eta ez baute erabaki horietan ez badaude aldunduak erabaki horiek hartzeko garaien. Ez da, orduan gure helburua da herritar taldetikan, batetikan Hernani burujabe osotasun batean azaltzea herria ere herrigintzan bidez proiektu honen parte izatea eta erabakigunetan zentroa izatea herritarrak. Aldi berian, herritar taldean helburua da bai, bermatzea Hernani burujabeen baitan txertatu dauden zehar lerroak proiektu edo ekimen ekonomiko desberdinetan betetzen diala bermatzea eta esan bezala, ezta, ekimen ekonomiko horiek egitan herritarren beharrak asetuko dituztela bermatzea. Erramera da, udalbiltzaren adar nagusietako bat burujabetzak diela.
Azkenean, bai toki garapenerako eta nazio ikuspegitik funtsezkoa baita Euskal Herria buru jabetza tresnez hornitzea. Udalbiltza partzuago bada, udalez osatua eta udalbiltzak proiektu eraldatzaileak sustatu eta lagundu nahi ditu. Hau da, udalek bidean dituzten oztopo eta trabai laguntza bat, irten bide bat, zirrikituak atxemaitea, aurkitzea, laguntzea bide horretan, eta esperientziak biderkatzea, ez bakarrik udal mailan, baina baita ere nazio mailan. Orduan egiten diren proiektu horiek bildu, hausnartu, gogoetatu eta Euskal Herri mailako proiektuak bultzatu, sustatu eta eraiki. Gaur bezalako jardunaldiak bide horretan segitzeko laguntzen dute. Bai esperientziak biltzeko, baita batez ere Hernani bide horretan adibide bezala hartzen aldelako, eta bihar batez ere lan saioetan esperientzia desberdinak biltzeko eta aztertzeko denen artean Euskal Herri mailan eginako lirateken proiektu horiek. Jardunaldietan zaintza saritu da Emagin elkarteko Miren Aranguren. Aipatu du zaintza betidanik guztiok gutxietzi dugun arlo bat izan dela eta oraindik oso gutxietzi eta sentiarazten eta interesatzen dauen gai bat dela. Zaintza sistema publiko komunitario bat eraikitzeko bidean hainbat indargune aipatu ditu ere. Zaintza burujabetzaren inguruan jardun dugu, jakinda oraindik bideo oso luzea gelditzen zaigula horren definizioan, eta bideo oso luzea era berean Euskal Zaintza Sistema Publiko Komunitarioa deitzen dugun hori definitzeko. Gako batzuk eman ditugu, eta nik uste importanteak diala, bata eragileen arteko harremana, eragile udal saietakoa, erakunde artekoa, ehun sozial eta komunitarioarena, baita jardun dugu pixka bat ehun ekonomikoak izan beharko luken funtzioaren inguruan, gaur-gaurkoz dakagulako negozioa egiten duten enpresa pribatu asko, eta bestelakoak ere, baina nagusitzen da. Eta hori dana nola artikulatu ikusi beharko dugu aurrerantzean. Hernanin badaramatzagu urte batzuk zaintzaren inguruan lanketa egiten, zaintzak demokratizatzeko bidean Hernanin eman beharreko pausuak adosten, eta tartean auzo zaintza proiektua sortu dugu. Auzo zaintza proiektuan bakardade egoera ez hautatuan dauden adineko pertsonei berriro ere komunitatera konektatzeko ibilbide bat irudikatzen zaie, eta ibilbide hori egiten laguntzeko bidelagun figura bat sortu da, eta horretan zaintza lanen kooperatiba osatu zuten emakume migratuak ari dira lanean, bakarrik dauden emakume askotan hoien eta komunitatearen arteko lotura berriz eginez, ez? Eta proiektu hortan baita ere garrantzitsua da, pertsona hauen inguruko komunitateare aktibatzea eta auzozain edo konpromisoa edo hartzea, ezta? Gure inguruan bakarrik bizi diren pertsona horiei herriarekin lotura egiten laguntzeko eta haietaz arduratzeko inguruko jendea aktibatzea, ezta? Beraz, urtebete egin dugu, probatu dugu 3 auzotan Hernanin, oso emaitza onak ematen ari da, bakarrik zeuden pertsona horiek ari dira elkartzen, taldeak osatzen eta herriaren bizitzan parte hartzen, eta orain erronka da herri guztira zabaltzea, auzo guztietara zabalduko dugu, eta ea zer ematen duen. Eta kulturan oraindik asteartea den arren asteburura begira jarriko gara, izan ere asteburuan ez da Hilfest izango da Berriozarren, Leire Martínez. Berriozargo Ilargi Parkea izanen da aurtengo Ez da Hilda Fest festivalaren 3. edizioaren lekuko. Aurten gainera, egun bakarreko jaialdia izanen da, goizeko 12etan hasi eta gaueko ordu txikiak arte iraungo duena. Oholtza gainetik, pastuko dira perlata, eskabidean edo zopilote txirri haus bezalako taldeak. Sarreren aintzin salmenta 22 euroren truke izanen da, eta jaialdiaren egunean bertan 25 euroren truke. Jaialdi honek, Iruin herriako gaztetxen mugimenduaren lekuko izaten jarraitu nahi du.
Gasteizen martxan da Miniatur Pintxos Kongres ekimenaren 10. edizioa gaurtik hasita eta ostiralera arte hiria miniaturan egindako sukaldaritzaz beteko da, jarduera gastronomiko eta kultural ugarirekin. Ekimena arratsaldeko 6etan hasiko da Abastos merkatuan Hilda txapelketarekin. Nazioarteko kontuetan palestinari elkartasuna adierazteko, zionisten genozidoa salatzeko eta herri palestinarren erresistentzia eskubidea aldarrikatzeko Euskal Herriko hainbat eragilek manifestazio nazionala antolatu dute larunbat honetarako Bilbon. Eta nazioarteko gaiekin jarraiki, pantailaren beste aldean dugu Bero Satrustegi nazioarteko kazetaria. Manzanas del Cuidado alase deitzen da emakume zaintzaileak hartatzeko Bogotako Kolonbiako hiriburuko plan berria, baina zertan datza? Azken urteetan zaintzalanen garrantziari buruzko hausnarketa bultzatu da hainbat kolektibo feministen artean baita gurean ere, baina gaur Bogotako Manzanas del Cuidado deituriko plangintzan jarriko dugu fokua. Bogotako udalak atera du aurrera Diana Rodriguezek, emakumearen departamentuko buruak sortu duen ekimena, administrazioen proiekturik txalotuenetarikoa. Ideia honen helburua da zaintzalanetan dabiltzan gehien bat, emakumeei zaintzalanek kentzen dieten denbora nolabait bueltan ematea. Alde batera utzi dituzten helburuak berreskuratzeko baliabideak ematea, bestela esan da. Doako zerbitzuak eskaintzen dituzte elkarte hauek eta aukerak eta jarduerak, bertan egin daitezken jarduerak oso anitzak dira. Emakumeek ikasteko eta deskantsatzeko tokia dute, kirola egiteko, laguntza juridikoa ere bertan jaso dezakete eta besteak beste arropa garbitegiak ere badituzte. Bertan egiten dute bat iragan gogorra izan duten 11 emakumeek, drogak tarteko, indarkeria, pobrezia, desgaitasunen bat dutenak. Manzanas del Cuidado ekimenari esker elkartzeko, euren buruak baloratzeko eta etorkizunari itxaropenez begiratzeko espazioa aurkitu dute. Eta, non gelditzen dira zaintzen dituzten pertsonak. Haiek bertan egon bitartean, elkartea arduratzen da haietaz, haien gaitasun eta autonomiara egokitutako espazioetan. Manzanas del Cuidadoren helburua hiriko hainbat zonaldetara eta herrialdeko beste hiri eta herrietara hedatzea da, ahalik eta emakume gehienetara iristeko eta hauek zerbitzua ahalik eta gertuen izateko. Beste alde batetik, zergaitik sortu zen Manzanas del Cuidado ekimena? Zergaitik ikusi zuen Bogotako udal taldeak hori sortzeko beharra? Egin dezagun egoeraren azterketa azkar bat, ideia bat egiteko.
4 milioi emakume bizi dira Bogotan, eta estatistika departamentuaren arabera, eren batek zaintza lanetan dihardu. Beste modu batera esan da, 1,2 milioi emakumek soldatapekoa ez den lana egiten dute. Hauetatik, 80% diru-sarrera urriko egoeran bizi dira, eta 10-tik 2 gaixotasun mental edo fisikoren bat dute. Zaintza lanetan diharduten horian, 33%k diote ez dutela sekula denbora librerik izan. Beraz, zenbakiak ezagututa ekimenaren bultzatzaileek ezinbestekotzat jotzen dute zaintza lanetan lan egiten duten emakumeen denbora balioan eta erdigune jartzea. Interesa piztu duen gai horretako bat da Kolonbiako beste hiri batzutako udalek bakarrik ez ezik, Latinoamerikako beste herrialde batzuk ere eredu gisa hartu nahi dutelako Bogotakoa. Kolonbian, Medellin eta Cali hirietan halako zentroak sortzekotan dira, eta zuk adirazi bezala oihartzuna izan du ekimenak Kolonbiako mugetatik harago. Txileko Santiagon eta Argentinako gobernuak interesa erakutsi dute adibidez, eta Uruguaiko Montevideon kasu zaintza lanetan diharduten emakumeentzat doako garbitegiak sortzeko asmoa dute. Eta hori gutxi ez, eta Estatu Batuetatik bisitak ere jaso dituzte. Herrialdeko zaintza lana egiten duten emakumeen aldeko aliantziako burua egonda, Aienpo Bogotan izan zen, eta adierazi zuen ekimenaren funtzionamenduak bere sormena astindu zuela, eta eredua etxera eraman nahi duela, Estatu Batuetan egin daitekenari buruz hausnartzeko. Eskerrik asko Bero Satruzegi eta hurrengora arte. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan gurekin izango du Gotzon Barandiaran idazlea orain arte. Ongi etorriak hemen saiora, amatasunen inguruan hitz egiten dugun saioa. Mitoz betea dago haurdunaldia eta erditzea. Zineman ikusi ditugun irudikapenetatik haratago gutxik ikusi dugu erditze bat. Xabel Aleman, emagina bazarena ere beste gaza askoren artean, baina ez dakit, agian, zuk nola aurkeztuko zenuke burua gaur hemen? Ni lehenik emakume, gero emagina, eta gero ama. Ze orden hortan izan naiz. Beti erranen dut eta espero dut inoiz ez atzentzia orduentxe sentitu nitzelani ahaldundua emakume bezala. Izan zen, ere lehendabiziko pensamentua, bera sortuta behala, nik unekin badezaket, ahal izan dut, zen erditu hitza ongi jarria dago, sensazioa erdikatzen zareneko sensazioa izan zen, bizitzan edozein une gogorrarekin segureskira ahalko dut. Indartsu sentitu nintzen, indartsu. Hamaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Zer naiz ni, zer bat ni, errepideko orainalez, nola bizi, nola hil, nola lortu erregabe, lurra usti da euririk egin gabe, azkar egin noa eta azkarra joan beti izango dago tora.
burujabetzen inguruko jardunaldiak antolatu dituzte Hernanin, udalbiltzak, Hernaniko udalak eta Hernani burujabek elkarlanean. Udalgintzako proiektu eraldatzaileak izan dituzte hizpide. Bada, 2 urte guk Hernani burujabe egitasmoa martxan jarri genuna, oinarrian tokiko garapen jasangarriaz dihardun herri egitasmo bat da, eta burujabetza klabetan diharduna, ez? Esan bezala, guain urrian 2 urte bete dira Hernani burujabe egitasmoa jendaurrean aurkeztu genunetik, eta bai data esanguratsua iruditzen zitzaigun eta pauso bat eman nahi genuen burujabetzen inguruko hausnarketa, elkar konpartitze eta kontzientziazio lan bat egiteko, ez? Eta bide horretan, udalbiltzarekin batea, erabaki izan jardunaldi hauek antolatzeko hemen Hernanin. Burujabetza sektorialekin herritarren beharrak, oinarrizko beharrenak bertatik erantzutea da, ez? Pandemiak ageriagoan utzi bazun ere aspalditik dator krisi kapitalista bat martxan. Pandemiak areagotu baino igual errazago ikusarazi zigun hori, egoera zatzak bagenitun herrietan oinarrizko beharrei sistema kapitalista horrek etziela erantzunik ematen eta modu komunitarioan lan eginda erantzuna ematen zitzaiela, ez? Burujabetzako idu eta klabe hontan lan egitako idu, ez? Bertako eragileekin batea, bertako herritarrek diseinatu edo planifikatu dituzten planak aurrera eramatea, ez? Herritarrek beraiek izatea zer dan behar dutena erabakiko dutenak eta horiei erantzuna nola emango dieten. Eta erakunde publikoak, kasu honetan udalak, herriko eragileen batean lankidetzan aitzea behar horiei erantzuna emateko. Ni herritar taldeko partaide naiz, Hernani burujabeen barrun dagoen beste 3 erpinetako bat, herritarren erpinetakoa. Aipatu du ezta Hernaniko alkateak, Hernani burujabeen helburua dela herritarren beharrak asetzea, ezta? Baina, gure ustez eta bai proiektuan ustez, herritarren beharrak izango ditugu asetu egitan herritarrak ez badia erabaki horien parte eta ez baute erabaki horietan ez badaude aldunduak erabaki horiek hartzeko garaien. Ez da, orduan gure helburua da herritar taldetikan, batetikan, Hernani burujabe osotasun batean azaltzea herria ere herrigintzan bidez proiektu honen parte izatea eta erabakigunetan zentroa izatea herritarrak. Aldi berian, herritar taldean helburua da bai, bermatzea Hernani burujabeen baitan txertatu dauden zehar lerroak proiektu edo ekimen ekonomiko desberdinetan betetzen diala bermatzea eta esan bezala, ezta, ekimen ekonomiko horiek egitan herritarren beharrak asetuko dituztela bermatzea. Egamarra da, udalbiltzaren adar nagusietako bat burujabetzak diela. Azkenean, bai toki garapenerako eta nazio ikuspegitik funtsezkoa baita Euskal Herria burujabetza tresnez hornitzea. Udalbiltza partzuago bada, udalez osatua eta udalbiltzak proiektu eraldatzaileak sustatu eta lagundu nahi ditu. Hau da, udalek bidean dituzten oztopo eta trabai laguntza bat, irten bide bat, zirrikituak atxemaitea, aurkitzea, laguntzea bide horretan, eta esperientziak biderkatzea, ez bakarrik udal mailan, baina baita ere nazio mailan. Orduan egiten diren proiektu horiek bildu, hausnartu, gogoetatu eta Euskal Herri mailako proiektuak bultzatu, sustatu eta eraiki. Gaur bezalako jardunaldiak bide horretan segitzeko laguntzen dute. Bai esperientziak biltzeko, baita batez ere Hernani bide horretan adibide bezala hartzen aldelako, eta bihar batez ere lan saioetan esperientzia desberdinak biltzeko eta aztertzeko denen artean Euskal Herri mailan eginako lirateken proiektu horiek.
Ongi etorriak eme saiora, amatasunen inguruan hitz egiten dugun saioa. Mitoz betea dago haurdunaldia, eta erditzea, zineman ikusi ditugun irudikapenetatik aratago gutxik ikusi dugu erditze bat. Xabel Aleman, emagina bazarena ere beste gauza askoren artean, baina ezakit, agian, zuk nola aurkeztuko zenuke burua gaur hemen? Ni lehenik emakume, gero emagina, eta gero ama. Ze orden hortan izan naiz. Beti erranen dut eta espero dut inoiz ez atzentzia, orduentxe sentitu nitzelani aldundua emakume bezala. Ez, izan zen, ere lehendabiziko pensamentua, bera sortuta behala, nik unekin badezaket, ahal izan dut, zen erditu hitza ongi jarria dago, sensazioa erdikatzen zareneko sensazio izan zen, bizitzan edozein une gogorrarekin segureskira ahalko dut. Indartsu sentitu nintzen, indartsu. Ongi etorriak eme saiora, amatasunen inguruan hitz egiten dugun saioa. Mitoz betea dago haurdunaldia, eta erditzea, zineman ikusi ditugun irudikapenetatik aratago gutxik ikusi dugu erditze bat. Xabel Aleman, emagina bazarena ere beste gauza askoren artean, baina ezakit, agian, zuk nola aurkeztuko zenuke burua gaur hemen? Ni lehenik emakume, gero emagina, eta gero ama. Ze orden hortan izan naiz. Beti erranen dut eta espero dut inoiz ez atzentzia, orduentxe sentitu nitzelani aldundua emakume bezala. Ez,
izan zen ere lehendabiziko pensamentua, bera sortuta behala, nik unekin badezaket, ahal izan dut, zen erditu hitza ongi jarria dago, sensazioa erdikatzen zareneko sensazio izan zen, bizitzan edozein une gogorrarekin segureskira ahalko dut. Indartsu sentitu nintzen, indartsu. Hamaika telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Eguerdion danori, urriaren 24 honetan Gotzon Barandiaran daukagu hemen idazlea eta elkarrizketak etzeko prest. Gotzon, hildako aurra liburu izenburupen gaurko izpide izango dugu, eta sortzaileek gisa disiplina ezberdinetan aritu zara. Modu erreparatu eta guztizko obra honetan, bi antzeslan topatu daitezke, mintzagai dugun liburu honetan, alde batetik hildako aurra eta bestetik besaulkia. Zelan garatu behar izen zendun zuk, ze barne prozesu eukin zendun, bi antzeslan hauek idazteko? Besaulkiak da Markinako Abarka antzerki taldearekin egindako obra bat, Ander Lipusek zuzendutakoa, jada taulartuta dagoena, eta lan prozesua izan zen nik Inigori, Ander Lipusi proposatu nion antzeslan bat, idatzita zegoena, eta berak esan zidan egokia proposa izango litzatekela hori Abarka taldearentzat. Eta hala hasi ginen, eta lana aldatuz joan zen, prozesuak hala eskatuta, nik lan egiten nuelako, joaten nintzelako ensaioetara, eta ensaioetan jasotzen nuenarekin testua berritu egiten nuen, aldiro 13 berzioki arte. Eta orduan... Besaulkia antzeslanagaz bakarrik, ez? Hori besaulkia, antzeslanarekin bakarrik. Eta orduan sormen prozesu osoa berazgarria izan zen. Eta obra hori da egoera distopiko bat, baina antza handia daukana duela 3 urte bizi izan genuen pandemiarekin. Apur bat profetiko ere izan zen, denon artean sortu genuen egoera hura. Eta bizitzan gehiegizko erosotasunak, eroso bizitzearen autu horrek zertara eraman gaitzaken du galderetako bat, bestea da kontrol soziala, eta bestea da utopia. Gai hoien inguruan hitz egiten du besaulkiak antzeslanak. Eta honekin bebai esan hau deukozu bertan jabetu zinela, antzerkia eta literaturan arteko desberdintasun bategaz, ezta? Esango zeniguk ezin dan zure hausnarketa pertsonala horren inguruen? Bueno, antzerkia genero literariotzat ere har daiteke, ezta? Baina egia da antzerkia taularatzeko idazten dutenek oso presente daukatela ekintza, gero gorpuztu behar den hori, eta agian zuk idazten baldin baduzu, edo idazterakoan ez badaukazu presente hori gero taularatu egingo dela, bestera batera idazten duzu. Baldin badakizu euki behar duela mugimendu bat, idazten duzun horrek, gorputz batek azalduko duela, era batera idazten duzu. Eta bestela, idazten duzu agian literaturari hurbilago dagoen testu bat. Eta hori da ikasgai oso garrantzitsua, nik uste, idazteko gogoa eta idazten dugun hori partekatzeko gogoa dugun artean, badagoelako alde bat eta gero horrek bideratzen zaituelako era batera edo bestera idaztera. Agian ordura arte idazteko modu bat, eukiduzun modu hori aldaraziko dizuna. Eta idazteko modu horreri helduz, besaulkiak antzeslanien eroso
erosokeriatik erosotasunera dagoen prozesu bat islatzen dozu eta honetan sakontzerik badakuzu gehiago? Bueno, nik ikuste dut gizarte bat, nik eta askok, ez? Naiz eta egia esan azkeneko asteotan Euskal Herrian kalea hartzen ari garen berriro eta gure aldarriak eta haserrea eta ari garen kalean desente azaltzen, eta hori itxaropentsua iruditzen zait, baina orokorrean badago sentimendu bat gero eta individualagoak garela, ez? Eta hori noski turbokapitalismo basati honen eraginez dela, evidentia den gauza bada. Eta orduan duela 5 urte edo hasiko ginen, 5-6 urte obra horrekin, eta orduan agian giroa orain baino eskorragoa zen. Orain ikuste dut azkeneko aste hilabeteotan eta egunotan badagoela itxaropenerako argirik eta izpirik. Orduan agian gutxiago geneukan. Eta bai ikusten zen gizartea ari zela norbanakoa gailentzen ari zela, ez? Kolektiboaren gainetik, komunidadearen gainetik, herriaren gainetik, eta asko bideratzen zigutela pentsamentua eta bizitzeko modua horretara, ez? Erosotasunera, zu bizi zaitez eroso, zu eskeskatu beste batzuk arduratuko gara, benetan arazo diren hoiez. Eta politikoa beba izango zen orduen, ez? Ba, noski, poesia beti dalako hitzaren eta esanahiaren sakoneraino iristeko ahalegina. Orduan horrek esan nahi du ez bakarrik estetikoki edo edertasunari dagokionez, ez bada mamiari ere, esanahiari dagokionez ere, eta poesiak eramaten zaitu horretara, eta noski bai ikusten genuen guk jarrera hori asko zabaltzen ari zela, ez? Erosotasunarena, ez? Eta norberak berea. Eta norberak bere erosotasunaren alde ahalik eta gehien egin zezala. Horrek eskatzen du, noski, beste batzuk zu kontrolatzea ere. Eta hori zen gogoeta. Eta gaur izpideko gune hildako aurra honetan, aipatu berri dugu obra bi edo, antzeslan bi dauzela barruen, zuk ze barne prozesu egingo zen duze, klaro, aipatu zu bezaulkia idazteko adibidez 13 aldiz, 13 bertsio egin zenituela, prozesu horretan, ze barne prozesu eukin zendunzuk, bai bat eta bai bestie idazteko edo erabakitzeko azken bertsio hori. Bestea, bezaulkiak izan zen lehen esan duan bezala prozesu kolektibo bat, naiz eta nik idatzi, liburuan argitaratuta dagoena, baina idatzi guztion artean egin genuen, eta guztira izango ginen, dozena batetik gora lagun. Abarkakoak ere asko zirelako orduan. Eta orduan hori prozesu oso kolektibo bat izan zen, hildako aurra nik idatzi dut. Nik bakarrik neure etxeko bakardadean neuk idatzi dut. Naiz eta eukidudan persona bat, aktore bat, buruan antzesteko, baina nik idatzi dut. Eta horretan, sarritan geure buruegaz, nahiko kritikoagoak izaten gara ez, bertsio hori zuzeneko izen zen, edo... Gero dago edizio lana. Liburu hau Euskal Herriko Antzerkizale elkarteak EASek eta Susa argitaletxeak elkarrekin ateratzen duten Ganbila bildumakoa da, eta Ganbilak badauka editore talde bat, edizio talde bat. Nik egin dut lan Oiargilanekin eta eskerrak. Aurkeztu nion lehenengo bertsiotik argitaratu denera aldaketa izugarria egin dut, berari esker, berak argi batzuk eman zizkidan, biderako asko lagundu dit, eta oso pozik nago emaitzarekin berari esker. Orduan prozesua nik bakarrik egin dut, baina gero noski edizio lan bat dago atzetik. Eta hildako aurrak gehiago da ni barrutik inarrosten nauten hainbat gogoeten inguruan, eta urteetan buruan eta gogoan dauzkadan gogoeta horiek ekarri nahi izan ditut, hildako aurra horretara, eta finean da, nahikoa ote den egiten dugun hori, ez? Eta uste oso Euskal irakurle ohitute dagoela antzerkia ezagutzera? Edo irakurtzera, klaro, kasu honetan. Ez da egon ere, sasoi batean artez zegoen, baina antzerki testoak gero Mikel Martínezek eta sarean jarri zituzten, baina berez ere ez da egon
produkzioa handirik horretarako. Irakurlei buruz ari zarela, irakurleak euskeraz gero eta gutxiago dira, eta merkatuaren logika batek eramaten gaitu askotan literatura mota bat eta liburu genero mota batera, ez novela, dena. Nik uste mugatu egiten dugula horrekin asko gure burua. Literatur zaleak sortu egin behar dira. Literatur zaletasuna ez da berezkoa. Literatur zaletasuna ikasi egiten da eta irakatsi egiten dizute. Eta gaur egun hezkuntza arautuan, adibidez, hori ez dago bermatuta eta ez da lantzen behar dan bezala. Literatura lantzeko. Gehienetan lantzen da testua euskara bera lantzeko, sinonimoak, esan beste ordena batera jarri sintaxia, baina literatura bera, esango nuke ez dugula behar bezala lantzen. Eta horrek dakar gaientzera merkatuaren logika batetik datorren novela, novelaren nagusitasun era batekoa. Eta orduan, norain gain esango zenuke dagoela berantzukizun hori aipatu duzu inoiz, asko publikatzen dela, baina gero ez dagoela irakurle askorik esaten zauzenan arira? Bueno, irakurzaletasuna, kulturzaletasuna bezala da herri oso baten ardura. Eta guri dagokingunez, euskarazko kulturgintzan aritzen garen eragile guztion ardura. Eta literaturara ekarrita, bada sortzaile ona, idazle ona, bitartekari antolatzaileena, argitaletxeena, liburu dendena, liburutegiena, erakunde publikoetako arduradunena, edabideena, ere bai, zabaltzeko guk euskara sortzen duguna. Orduan, euskarazko kulturgintza ekosistema bat da, eta bere barnean ditu arloka, kultura adierazpideka ere ekosistema batzuk, eta literatura dauka berea, bertsolaritza dauka berea, dantzak, musikat dauka berea. Orduan, guk egin behar dugu elkarrekin, gogoeta bat egin behar dugu, eta ikusi zein den euskarazko literaturaren egoera gaur egun, eta nola saletu ditzakegun gure herrikideak literaturara, eta beregi euskarazko literaturara. Hemen irakurri desente egiten da. Europako datuekin alderatuta, hori Josu Amezagak ere ikertu zuen, eta berak esan zuen, hemen irakurri egiten da, gertatzen dena da, irakurtzen dena ez dela euskeraz. Guk nahiago dugula euskaldunon artean ere, frantsesez irakurri, espainolez irakurri, edo inglesez irakurri, euskaraz gutxiago egiten dugu. Edukia badau eta horren adibide da, gaurko hemen dekogun lan hau, ez da? Euskarazko literaturaen kalidadea itzela da. Guk irakurtzen dugu beste hizkuntza batzuetan eta ikusten dugu gaur egun zer argitaratzen den. Eta hemen literatura oso ona egiten da. Eta argitaletzak aipatu dituzula, zer suposatzen da euskarazko liburu bat publikatzean? Zer euki behar dago edo? Bueno, hori argitaletxe bakoitzak erabakiko du, bere hildo editorialaren arabera, baina editore bat egoten da, normalean, ez? Gure kasuan ni Susako kidea naiz, eta horre edizio batzorde bat dago, eta edizio batzorde horretako kideek irakurtze dituzte argitaletxera iristen den lana, eta erabakitzen dute, beraien irizpide estetikoen arabera, liburu hori publikagarria den edo ez, eta agian gero idazle horrek ezetza jaso dezake eta beste argitaletxe batera joan, eta hangoek beste irizpide batzuen arabera publikatzea, baina nik txalotu egingo nituzke gaur egun euskaraz argitaratzen duten argitaletxeak alegina handia delako euskarazko liburu bat zailtasun gehiago dagoela euskaraz publikatzeko edo? Duda barik, eta esan nahi dut guk uste duguna, baino orokortua dagoen iritzia, baino gutxiago, ale gutxiago publikatzen dira. Galdetuko bagenio kaleko bati, herrikide bati, zure uste zema liburu publikatzen dira euskeraz? Liburu baten zema ale publikatzen dira, ez? Ideiarik ere lukeukiko. Eta uste dut harrituko litzatekela, ez? Tiradak asko doitu behar dira, asko pentsatu behar dira, bestela liburuak ez du ordaintzen bere burua, eta diru laguntzak ezinbestekoa dira. Bai, eta kultur ekoizpenez hitz egiten gabiltzala, musika egintza gertuko duzu, eta kasu honetan, barneratu badu fizikoaren galera egin batien, liburu gintzak oraindik eusten dio
fisikoari edo nola bizi duzu guzti hau? Bai, liburugintzak eusten dio. Guk Susatik arma proiektua jarri genuen 2000 urtean euskarazko literatura sarean jartzeko, Susa argitaletxeak fisikoki liburu bat argitaratzearekin batera interneten jartzen dugu gure webgunean osorik irakurtzeko moduan, deskargatzeko ere bai, eta guri horrek ez digu kalterik egin. Hau da, sarean liburua jartzeak irakurgarri, ekarri duena izan da fisikoa gehiago saltzea, gure kasua. Berdin jarraitu da saltzen? Ba, irakurtzea eta musika entzutea ez direlako inondik inora ariketa eta bera, ez? Ez dute eskatzen egoera eta ahalegin berbera. Musikan ikusten dudana da, gaur egun musikariengandik jasotzen dudana nik behintzat da nora esa ez dute esango, baina nora jo argi ez dute. Nondik jo, ez? Fisikoa oso egoera larrian dago, diskorik ez da saltzen, entzuten dena streaming eta plataforma horien bitartez entzuten da, eta orduan musikariek ez dakite gaur egun askok merezi duen diskoak grabatzea ere, ez? Gero, ez dakite, nik ikusten ditut zalantzati, eta adibidez, laizter etorriko da Durangoko azoka, eta ni hautseneako kide ere banaiz, eta gu horrari gara gogoetan uste dugulako berrasmatu behar dugula, eta, bueno, ez gu bakarrik, ez? Han urteetan parte hartu duten disketxeek, eta, bueno, Gerediaga elkarteak berak, eta horra aritzen garenok, argi dugu egin behar dugula gogoeta bat, berrasmatu egin behar dugula, adibidez, Durangoko azokan musikak duen presentzia zeren diskorik ez bada saltzen pentsatu beharko dugu. Espazio hori nola bete, zuzeneko emanaldiak hoiek balio dute, uste dut hoiek bere funtzioa betetzen dutela eta salek eskartzen dute eta musikariek ere bai, zuzenean aurkeztu ahal izatea. Eta hori da musikagintzaren parterik importanteena, baina bestea berresmatu beharrean dago. Eta horretarako nik uste dut musikariek egin beharko lituzketela eta musikagintzan ari direnek gogoeta kolektiboagoak, elkarrekin pentsatu beharko dute zein den musikagintzaren etorkizuna. Eta Durangoko azoka mai gainean jarri duzela, zuk zeuk zer espero duzu hitzordu honekiko? Bueno, Durangoko azoka da euskarazko kulturgintzak urtean daukan plazarik importantena, dudarik gabe. Eta... Zela uste zu eragin diezoiek ezula zure proiektuari edo hildako aurra antzeslan hori? Bueno, hori da erakusleio bat, erakusmai bat, baina noski horrelako liburuak lausotu eta lanbro artean gelditzen dira, euskarazkoa eta antzerkia, bueno, liburu asko daude eta egongo dira, eskuragarri. Bueno, espektatibak askorik ez daukat, baina datorrena ondo etorria izango da. Nik urte asko daramatzat Durangoko azokan estan baten atzean lanean eta apur bat ikasi dut. Orduan, datorrena datorrela, liburuaren bila. Baina badakit horrelako liburuek, horrelako plaza handi batean ez dutela aukera askorik. Bueno, da gauzak horrela gaurkoen mintzagai dugun liburu honetara bueltatuz eta berriro aipatuz, Besaulkiak antzeslana Abark antzerki taldeak egoltzara eraman zauen, eta Ander Lipusen zuzendaritzapean. Liburuaren izenburua antzeslan berrienetik hartu duzu, eta honek oraindik ez dizu oholtzak ikutu, ez da? Ez, baina bidean dago. Nik egia esan liburu hau, lehen esan dudan bezala, idatzi nuenean buruan neukan aktore bat, eta aktore horren eta bion arteko asmoa da obra hau taularatzea. Ez dakigu noiz, ez daukagu presarik, lantzen ari gara, testua, baina etorriko da. Aktoreak nahi duelako, batez ere, ez nik nahi dudalako, eta obra hori ez da izango hemen idatzita dagoena, bere horretan, moldatu egingo da, zorionez, eta horretan ari gara, eta datorren urterako baliteke, uste dut,
holtzan ikusi alizatea. Bai, Eta amaitzen joateko gotzon, beste proiektu berriren bat aurre ikusten duzu horra etorkizunera begira? Bueno, Euskarazko kulturgintzan basabiltza beti uki behar duzu proiektu berri bat. Bakarrarekin ez dago aurrera egiterik, Basabiltza lanean horre... Beti ibiltzen gara zerbaitetan. Ez dela, bueno, ni Euskararen eta kulturgintzaren langile autonomoa naiz, eta langile autonomoi inork ez digu ezer oparitzen, ez? Beste askori ere ez, baina guri ez. Orduan gu etengabe ibili behar gara proiektu berriak asmatzen. Eta gero, bueno, idaztea nire bizitzaren parte da. Eta sortzea nire bizitzaren parte, eguneroko parte da. Orduan, oraingoz behintzat, bai, beti eukiko dugu proiektu berriren bat eskuartean. Argi dagoena da, eduki berriak sortu behar direla, baina badaudela bai, eduki sortuak, ez? Hori izen da gotzon guztia, eskerrik asko etorte gaitik. Eskerrik asko zuei. Hamaika telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran, nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Ongi etorriak saiora, amatasunen inguruan hitz egiten dugun saioa. Mitoz betea dago haurdunaldia, eta erditzea, zineman ikusi ditugun irudikapenetatik aratago gutxik ikusi dugu erditze bat. Xabel Aleman, emagina bazarena ere beste gauza askoren artean, baina ezakit, agian, zuk nola aurkeztuko zenuke burua gaur hemen? Ni lehenik emakume, gero emagina, eta gero ama. Ze orden hortan izan naiz. Beti erranen dut eta espero dut inoiz ez atzentzia orduentxe sentitu nitzelani aldundua emakume bezala. Ez, izan zen, ere lehendabiziko pensamentua, bera sortuta behala, nik unekin badezaket, ahal izan dut, zen erditu hitza ongi jarria dago, sensazioa erdikatzen zareneko sensazioa izan zen. Bizitzan edozein une gogorrarekin segureskira ahalko dut. Indartsu sentitu nintzen, indartsu.
Anso, vete de aquí, por favor. Amaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzu bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran, nahi duzuenean. Edozein tokitatik Amaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen amaika.eusen. Ordu batak eta 10 pasata iritsi da solasaldiari ekiteko unea, eta hortarako gaurkoan gurekin ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa. Kaixo bioi eta ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Beno, hasteko euskararen bueltakoekin abiatuko dugu solasaldia, izan ere joan den astean, ez? Aste artean eta ostegunean euskararen kontrako beste, 2 epai. Ez dira lehenengoak eta gainera tamalez, ez dira azkenak izango, eta oldarraldi judizial hori salatzeko, kontseilua azaroaren 4 manifestaziora deitu du, eta dagoeneko gainera hainbat eragilek eta alderdi politikok bat egin dute, deialdi horrekin. Bai, hori da, eta normala da, ez, euren alde egitea, ze azkenean euskarafobiaren existentzia hor dago, ez, eta, legeetan ikusten dugu, eta zelan epaile batzuk, zelan irakurtzen duten eta bere ganatzen duten hoien legea, euren interesentzako eta alderdi batzuen interesako eta azkenean galtzen duena euskara da, ez? Eta euskaldunok, ez? Nire ustez, eta beti esaten dut berdina, ez? Euskarari trabajartzea, ez? Ezjakintasun horrekin bat dator, ez? Ezjakintasuna, eta azkenean ezjakintasun horrek beldur ematen dau, edo ez dakit, eta euren erantzuna erasotzea da, ez? Euskara geroz eta gutxien erabiltzea, edo hori da euren helburua. Eta tamalez batzutan lortzen dute, ez? Azkenean, euskaldunok erresistentzia bat gara, eta erresistentzia egiten duen herri bat moduan, elkartu behar gara eta indartsu agertu, gauza hauek ekiditzeko edo behintzat, saiatzen traba gehiago jartzea. Nira, esantzu guztien arabera, kontseiluak ditutako manifestazioa oso jendetsua izango da. Eaiotak zein EH Bilduk gainera, deia egin dute, ez? Kaleak hartzeko deia eta kalera ateratzeko euskaren alde eta euskaren kontrako epai horiek salatzeko. EH Bildu eta Eaiotaren adierazpenak entzungo ditugu eta orain jarraituko dugu. 2019an onartutako dekretuak Euskadiko toki erakundei buruzko legea garatzen du, eta 2016ko lege hau adostasun zabalarekin onartu zen legebiltzarrean. Hizkuntzen kudeaketari dagokion aplikazioak ez du inolako arazorik sortu udalerrietan, herritar guztien hizkuntza eskubideak errespetatzen dituelako. Hartutako erabakiak bertan bera uzten dituzte tribunalek, eta iruditzen zaigu hori azken batean nazio gisa garen horri uko egiten diola, eta hori ez dela onargarria. Baina esaten dut, gehiengo batzuk garela, gehiengo handi batzuk garela, adibidez euskararen inguruan, beste gauza bat, beste jauzi bat nahi duguna, eta horregatik uste dugu iritsi dela momentua gehiengo horiek ere artikulatzekoa. Entzun ditugu adierazpenak, ez dakite Carmelo zer duzun azateko, batetik euskaren kontrako epaien inguruan, adierazpenen inguruan. Bueno, bazen garaia, euskararen inguruan batera jokatzeko, ez da, posten naiz, EH Bilduk eta EAJak biak ere hor konvergentzian jokatzen dutelako azaroaren 4ko manifestaziora, noski, baina horretaz aparte mundu euskaltzalea esango nuke, eta euskaldun guztiok ari gara modu aktiboan mobilizaturik. Manifestazio hori izan dadin erraldoia, ez da hemen Bilbon, azaroaren 4an. Nik uste hala izan behar duela. Atzo bertan, adibidez gazte euskaltzalen sarea elkartu zen hemen Bilbon, da esan zuen gazteek egingo dutela bloke berezi bat manifestazio barruan, indartu nahi dutelako horrela, euskararen eragina gazten artean da bulkada, ez da bulkada berezi bat eman gazteriak
euskarari, nik uste oso garrantzitsua dela. Gau, arazoa da, esaten dugu, oldarraldi judiziala, ez hori bakarrik. Egunetik egunera ikusten ditugu erasoak eta nolakoak, ez da? Atzo bertan, Urkullu lehendakaria bazeukan diskurso bat, Euskalduna Jauregian hemen Bilbon, eta egundokoa montatu zioten, ez da? Boikotatuz euskaraz mintzatzen zelako diskursoaren parte batean. Nik uste errespetu falta izugarria. Gero, euskara bera kaltetua da hezkuntza legean ere, hor PSOEk eragindu modu oso negatiboan, eta ikusten duzunez, atzeraka doa euskara. Gero, iparraldean, atzo bertan, hain justu Pirineo Atlantikotako Departamentuko Kontseiluan, Kontseiluko presidenteak, Laserrek, hitzak kendu zion ordezkari bati euskaraz ari zelako. Ikusten duzu. Zergatik gertatzen da, nik uste fondoko arazo larri badaukaulako, eta behingoz, badirudi, Urkullu bera ere enteratu dela, eta bere bozeramale Bingen Zupiria, bide batez esan da, hizkuntza politikarako arduraduna da, baina badirudi, oraingoan enteratu direla, ez bakarrik errespetu falta, hor sakoneko arazo badagoela, eta ez da epailena bakarrik. Euskarak ez du bere tokia arautua, ez du bere tokia errespetatua Euskal Herrian, da negargarria da. Legeetatik, epailek egiten dute hori, lege mailan ere, arau mailan ere, Espainiar estatuan Euskara menpe jartzen dutelako. Hemen hizkuntza behartua eta lehen mailakoa gaztelera da, Euskal Herrian. Eta Euskara baztertu egiten dute. Euskara ez da koofiziala Hego Euskal Herri osoan ere, Nafarroan ez da. Eremu guztian, ez da. Ordan, alarma da, alarmantea da, aurreko astean esaten genuen, euskarari egoak ebaki egiten dizkiotela, ez da. Hori baino gehiago, nik uste graziako tiro eman nahi diote. Eta nik uste sionismoak Palestinarekin egiten duena, ez da exagerazioa handia esatea, oraingoan bombak ez daude, bomba bota zituen aurretik Frankok, baina oraingoan, legeak, araua, dekretoak, epaileak eta euskarofobia izugarri bat jaurtitzen ari dira euskararen kontra zergatik. Ikusten duelako jenteak nahi duela, jende euskalduna nahi dugula berpiztu, ezta? Nik uste oso egoera larria dela eta honek eskatzen duela iniziatiba hartzea euskaldunok eta euskara zaleok. Euskara jakinezarren euskara zale direnok, nik uste guztiok elkartu behar garela Bilbon, eta benetan urratz handi bat egin guzti hori amaitzeko eta euskarari bide ireki bat egiteko. Naira ipatu duzu iparraldekoa, ez da? Pirineo departamentuko kontseiluko bilkuran presidenteak ahotsa kendu ziola, ez da? Hitza kendu ziola EH baiko ordezkari bati, testuingura jartzearen, ez da? Legebiltzarrean, Nafarroko Parlamentoan, eta orain Madrilgo Kongresuan ere euskaraz egin daiteke, baina iparraldeko egoera guztiz bestelakoa bada, ez da? Eta gainera, azken asteotan euskara, katalana eta galiziera Europar Batasunean, ofizial egitea aldere egin diren urratsak izpide hartu zituen EH baiko ordezkari honek, zehazki Elizaldek, eta presidenteak zer egin zuen, moztu. Iparraldean hori ikusten da, ez? Eta azkenean zenbat eta zenbat ikasle euren azterketak euskaraz egin nahi dituztenak, ez? Eta ezin izan dutela, ez? Baina, beste aldetik, badaz, ez dakite, iniziatiba batzuk, non euskara bebai iparraldean eta Frantzia osoan sustatzen saiatzen da, ez? Adibidez, badago justo unibertsitateak ireki dau euskarazko kasetaritza iparraldean deitzen den diplomatu bat, ez? Eta nire ustez oso iniziatiba proposa da, ze bertan kasetaritza euskaraz egin izateko ahalmena edo behintzat formazioa ematen da, ez? Nire ustez hor dago gakoa. Saiatzen sortzen, era herritarrok alde batetik, baina bai instituzioak, ez? Saiatzen sortzen, alako iniziatibak, justo euskara bertan existitzeko eta bertan erabili aldi izateko. Ze bestela,
trabak gehiagi jarriko dituzte eta ikusten da, ez? Honik politiko honik endudotzie hitza, ez? Euskaraz egiteagatik eta beste aldetik badaz, hainbat eta hainbat ikaslek ezin dituztenak euren azterketak euskaraz egin, ez? Nire ustez bai Espainiako gobernua oso gora larrian dago euskarari begira, baina baita ere Frantziakoa. Claro, bai, baina horren zergatia oso adierazgarria da, ez da. Nik uste Hego Euskal Herriko hainbat tokitan, herri euskaldunetan, udaletik eta herritik, bulkada bat zegoen da dago, euskararekin aurrera egiteko, ez da? Gune euskaldunetan bereziki. Hau da, herri bat, eman dezagun gurea, ez da? Euskalduna bada eta populazio praktikan guztiak ezagutzen badu euskara. Zergatik ez antolatu bizitza euskaraz, ez da? Hori egitera joan da ikusi nola jarri diren, Espainiako epailek. Ze gertatzen da? Horren atzean dagolako arau maksimoa, konstituzioa dio, guztiok, euskaldunok ere daukagula obligazioa gaztelera ezagutzeko. Eta aldiz Euskal Herrian ez dago euskara ezagutzeko obligaziorik, ez da? Ordan ja euskara bigarren mailan kokatzen dute eta gainezarri egiten digute gaztelera, gurea propio ez den hizkuntza bat, ez da? Ordan nik uste hor dagola muina eta mamia, eta horri buelta nola eman. Begira, Laserrek, atzo aipatu duzun iparraldeko ekitaldi horretan, ez da? Laserrek esan zion Iker Elizalderi, Euskal Herria baiko ordezkariari esan zion, hitzegizu errepublikaren hizkuntza, esan zion. Zein da errepublikaren hizkuntza? Frantzia saleentzat, frantzesa da, errepublikaren hizkuntza bakarra. Horrek zer esan idu, ze ondorio atera daiteke hortik behar bada euskaldunok gero errepublika behar dugula. Lehen bailen, errepublikaren hizkuntzaz mintzatzeko hau da euskaraz mintzatzeko, ez da? Ondorio politikoak eta ondorio juridikoak atera behar dira. Eta gaur arratzaldez, ondo esan duzun moduan, gaur arratzaldez Europako Parlamentuan eta Komisioan, eta Kontseiluan, bereziki eta gaur Kontseiluan, tratatuko denean hain justu ere, ea biderik ematen zaion euskarari, katalanari eta galegoari, hemen aurkitzen duguna da bide guztiak itxi nahi dizkigutela, ez da? Udaletatik hasita. Nik uste dut hori irauli egin behar dugula eta bulkada hori lehenengo eta behin etxe barruan kokatu behar dugu. Udaletatik hasi, herrietatik hasi eta maila guztietan. Nik uste dut hori dela gure egitekoa, da egiteko hori indartzeko, azaroaren lauan, larun batean, azaroak lau, hemen Bilbon manifestazio indartsu bat egin. Ezinbestekoa dena ez da, Euskararen alde eta Euskaren kontrako epai gehiago ez izateko edo saiatzeko. Bestelako gai bati helduko diogu turistifikazioari, egia da turistifikazioa edo non aurki dezakegula ez da, batez ere Euskal Herriko kostaldean, izan Hendaiatik hasi Muskizeraino, baina hala ere, baita ere, Bilbon bezalako hiriburuetan ere topatzen dugu. Hala ere, gaurkoan Donostiarantz joango gara, izan ere joan den igandean, manifestazio bat egin zuten bertako herritarrek, turismo masiboaren kontra, ez da? Egia da, azken aldian entzun dugula, nola Donostiako udalak neurriak jarri dituela, turismo basati horri aurre egiteko edo, baina herritarrek mesua argia helarazi zioten udalari, ez da? Neurriak guztiz kritikatu zituzten, izan ere, herritarren kezka eta haserrea baretzeko neurriak omen direla salatu baitzuten. Eta besteak beste, eurek aldarrikatzen dute, lokailoen prezioak mugatzea, piso turistiko gehiago ez jartzea, eta gero horrez gain, espazio publikoa bertakoen bizitzen arabera egokitzea. Hemen arazo bat dago, ez? Eta da, batzuek bizitzen diezen lekua, beste batzuentzako atrakzio modukoa bat dela, ez? Eta azkenean Donostiarrek eta bai Bilbotarrek ere
azken aldi honetan, sentitzen ari dira euren betiko kaleak, euren betiko dendak, atrakzio bat moduan bihurtzen ari diela, eta azkenean hori arazo bat da. Ni ez nago turismoaren aurka, baina hau ez da turismo sano bat, azkenean herriak suntzitzen ari dira, eta instituzioa konturatzen die horretaz, baina arazoa da ez dutela muga jartzen, diru galanta ataratzen dutelako, eta hor dago arazoa, pertsona horiek, bai Donostikoak, bai Bilbokoak eta bai Euskal Herri osoan bizi diesenak, ez merezi dute euren kaleetatik lasai ibiltzea, euren dendetara fatea, euren tabernetara fatea, eta sentitzea euren herrian da zela, bere lekua dela, eta hor, nire ustez, jarri dituzten muga txikiekin ez dute lortzen, eta Donosti nire ustez ja dago oso galduta. Oso galduta ja ez da sentitzen herri moduan, eta bertakok asko sentitzen dute, eta Bilbon oraindik nire ustez denbora daukogu, dana mugatzeko bai alokairuak, bai alokairu turistikoak, baina baita ere zenbat etxe bizitza saltzen dituzten atzerritarrei eta bai putre funtz horietai eta enpresa handiei, eta nire ustez hor dago gakoa. Muga gehiago behar dira, eta jakitzea nor nahi dauen bai etxeak erosi eta baita ere denda jarri. Ze azkenean hemen Bilbon asko ikusten dugu, denda txikiak zeuden lekuan orain mega enpresa daude, Starbucks eta lakoak, eta hori kalte handia egiten du. Azkenean enpresarioak ikusten dute hori merkataritza moduan, baina herriak suntsitzen ari dira. Zein garrantzitsua den mugak jartzea, ezta? Eta azkenean kristonaldea badago, turismo masibo eta turismo jasangarri horren artean, eta egun daukaguna turismo basati masiboa bada, eta joan marko ginateke turismo jasangarrirant. Bai, igandean, hau da, eren egun, Donostian egin zuten mobilizazioa, eta hori bultzatuz elkarte bat dago, bizilagunekin, deitzen da elkartea, hau da Donostiarrekin, bat eginda, han bertan bizi den jendearekin bat egin, eta konzeptu bat, asmatu edo bintzat, aldarrikatu dute, eta da turismo desaskundea, hau da, desaskundea behar du Donostiak turismoan, ez da? Gaur eguneko turismoan. Zergatik eta nola? Begira, niri gertatu zitzaidan, kuriosoa, nik eneukan percepzio hori ze aspaldi enaiz ibilegi esan turistaren egiten Donostian, ez da? Baina herrira etorri zen, etorri zen bikote adineko bat, ez da? Eta etorri zen Euskal Kostalde osoa ezagutzera, da eara llegatu eta galdetu genien, da zer, da katalana ziren jatorriz. Da begira, Endaiatik eta nahi dugu Kantabria alderaino joan, da Euskal Kostalde guztia egin da ze moduz, hau oso polita, bestea polita, gero elantxo beragoaz, Lekeitio ederra, eta dana polita Donostia salbu, esan ziguten. Da, Donostia zergati, Donostia berez ederra da, baina turista ziren, eurek, baina ez da oser eginik Donostian. Ibili ginen da ezinezkoa da ezer egitea, benetan, da inbazio turistiko bat, hiri batzutan gertatu da, Venezia da kasurik eskandalozkoena, nik uste dut, alarma horria dago, baina bereik esan ziguten, Donostian ezinezkoa da, euren markatu zuten, ez da. Da pasada, larun batean, hain zuzen ere manifestazioa joateko eta joan ginen Donostira, familiakoa, lagunak eta bar, eta lehenengo percepzioa izan zen alde zarrea sartu, alde egin behar handik. Baina ez manifestaziorako jente asko zegolako, ze manifestaziorako jenteak ere alde egiten zuen handik. Dana turistaz beteta, turismo taldeak, gidak, bestea, pintxoak, bizimodu berezi bat sortzen da. Joan ginen gu Gros aldera, beste toki batzutara, eta han pasa genuen eguna Donostiako aldezarretik kanpo, ez da? Eta momentu batean, urbildu ginen kontzara, eta ez egoen, baranda guztian ez egoen lekurik itsasoa ikusteko. Esan nahi dut, benetan izugarria da. Ordan ulertzen da, oso ondo ulertzen dut, urrengo egunean, igandean, desaskundea eskatzea manifestazio horretan.
Baina ez da bakarrik turisten presentzia, horrek inguruan dakarren guztia da. Adibidez, jende asko, gazte jendea batez ere alde egin behar du Donostitik, ezin dutelako etxe bat, ganor asko etxe bat, erosi ez da alokatu ere. Hor fondo putrea sartu dira, egundoko negozio egiten dute, etxeak ez dituzte hilabeteka alokatzen, baizik eta asteka edo eguneka, egundoko diru pila kobratuz, eta dara turistaz beteta dago bai talde, gida talde horietan, da gero maletakin, pisu turistiko horietara joteko. Donostiarren aktibidade propiorik ez da aurkitzen inun, dana da turistentzako, era horretako turismoarentzako prestatua, eta hor, dana galtzen ari da, ezta? Eta etxituta daude benetan, etzipena da, Donostiar asko, lagun askok ere, komunikatzen digutena. Beraz, zer egin behar dugu? Bilbon ere horren sintomak ni ari naiz ikusten, bai Aldezarrean da Bilbon zehar. Zenbat alako multzo, ez da turista multzo ikusten ditugu, bata aurretik euritako bat edo banderatxo bat, eta atzean multzoak, baina hainbat, plaza berrian Bilbon edo zerean, eta ze interferentzia egiten dute guzti horretan. Donostia turistikoaren itxura hartzen ari da Bilbo ere bai. Da nik uste garaiz gabiltzala gauza hauek desaskunde hori aplikatu behar dela. Eta behar dira bi gauza bata planifikatu eta esan zema turista sarditzakegu hemen, kopuruan, zenbakian, eta kontrolatu gero. Eta kontrolatu pisuak, negozio bihurtzen direnak, kontrolatu herriko jenteak lehentasuna izatea alokairuan, kontrolatzea benetan hor dagoen espekulazio ikaragarria, ze gainera kanpoko enpresa multinazionala dira askotan, ez da? Etxeak erosteko egundoko sukarra daukate orain, eskaintzen dizute berehala, zure etxea erosi nahi dut, zertako nahi duzu erosi, negozio egiteko halako zerekin, ez? Hola dabiltza, ez da? Nik uste hori benetan krisi larri bat bihurtzen ari dela hirietan berezik. Gutxienez Donostian eta Bilbon. Iruinen ez dut horrenbeste igarri, ibilina izan dik ez dut igarri zorionez bere intzat horrenbeste. San Fermina, baina hori jaia dira. Baina eskemen ja eguneroko kontua da, Nik bai uste dut hor arazo larri bat dagoela. Txiki bat esatearren. Nire ustez beste arazo bat dago eta da, zelan tradizioak edo hemengo gauzak ikusten die folklore moduan, ez? Gertatzen ari da, eta nire somatzen dut, ez? Behar bada, Sevillan gertatzen den moduan, ez? Zelan Sevillana jentea, ez? Mozorrotzen da, eta euren ohiturak eta kulturez, barrez, edo behintzat errespetu faltaz jokatzen dutela, eta hori hemen hasi dira egiten, ez? Bai, ez dakit, zelan jasten dien, txapela erosiz, gero barre batzuk botatzen. Nik ulertzen dut, kuriosoa dela eurentzat, ez? Gure ohiturak edo euskera, ez? Kuriosoa izango da eurentzat, baina ez da barre egiteko. Osea, gure bizimodua da, hortaz, errespetu falta batzutan somatzen da. Horrekin bukatu behar dugu gai hau, bestelako gai bati heltzeko zerbitzu publikoen inguruan alegia. Gaurkoan Araba Bizkaia eta Gipuzkoan hezkuntza publikoan greba eguna dute. ELA, Esteilaz eta Komisio Obrera sindikatuek deituta, eta biharkoan berriz, zerbitzu publikoko langileek greba eguna dute, gehiengo sindikalak deitu du grebara, eta 150.000 langile daude deituta lan ustera, eta gaiari heltzeko pantailaren beste alboan dugu Xavier Ugarte Mendia, Labeko Zerbitzu Publikotako Federazioko arduraduna. Kaixo, Xavier? Opa, eguerdian. Grebara deitu duzu Araba Bizkaia eta Gipuzkoan, ez da, joan den astean bilerak egin nahi izan zenituzten administrazioko ordezkariekin, egia da ez zirela bertaratu gehiengoa, ziren bertaratu Espainiako ordezkariak egia da bai egon zirela, eta atzokoan hori da, Elkarrekin Podemos eta EH Bildurekin bilerak eduki zenituzten, eta testuinguru horretan, Jaurlaritza gero eta kritikoago agertzen ari da zerbitzu publikoan deitutako grebaren arira. Zer duzu esateko horren inguruan?
Bueno, gu greba ditu dugu gauza bigatik, ez? Alde batetik, pues bueno, langile publikoen lan baldintzak gero eta okerrago dira, edo azken urteetan okertzen ari dira nabarmen, hori alde batetik, eta beste alde batetik, pues bueno, eta danak ikusten ari garen moduan, biztanle guztiak ikusten ari garen moduan, zerbitzu publikoen kalitatea gero eta txarragoa da, zerbitzu publikoen gainbehera bat dago, eta hori oso nabaria da, bai alde batetik langileak ikusten dutelako, eta beste aldetik edozein biztanle ikusten duelako. Horren aurrean, Jaurlaritzak oasis baten bizi garela irudikatu nahi du, gezurrezko oasi batean, eta horri datora porbet Urkullu botatako adierazpenak, baina, adierazpen hutsak dira, ez? Ez dakit uste badu bai langileak, bai biztanle orokorra tontoa garela, eta beraien gezurren atzean gezurrak edo sinesteko ditugula, ez? Horregatik daude greba dituta, langile publiko guztia dituta dauden greba bat, eta hori dira por bat gure aldarrikapenak. Hondek negoziatzeko borondate eza erakutsi dute, zuek bitartean prestutasuna adirazi duzu, negoziatzeko prest zaudetela, zerbitzu publikoak sendotu behar direla defendatzen duzu, eta horrez gain, zerbitzu publikoko langileen soldatak eta enplegua hemen negoziatzea eskatzen duzu. Hori posiblea bada? Bai, guk uste dugu hori borondate falta dela eta gure erakundei hori da falta zaiena, borondatea. Azkenengoko urteetan, azkenengo hamarkadan, arlo publikoko mahai gehienak bihurtu dira ez negoziatzeko mahai bat, mahai orokorra, eaeko mahai orokorra horien adierazle argia da. Ez dago ezer negoziatzeko, dana da inposaketa, dana da rodilloa pasatzearena, eta gero bestalde batetik, Madriletik ezarri ziren murrizketen atzean estatzearena. Guk ez dugu ukatuko Madrilen badaudela oztopo batzuk, baina uste dugu borondatez oztopo horiek gaititu ahal izango genituzkela, baina gure erakundiak ez dute borondaterik hori egiteko, eta eramaten gaituen egoera batera, non alde batetik nahi batu modua, lan baldintzen okertzea nabaria da, soldatarena da adierazle bat, baina horrekin batera egonkortasun prozesuak nola eraman diren, eta 8%-tik oso urrun geratuko garela sektore gehienetan esan beharra dago, jubilazioetan okertze bat egon da, plantilla falta dira, lankarga gerotan handiagoa dira, egoera jasan ezina bihurtzen ari da, eta pasadan urtetatik edo pasadan kursoetan ikusi ditugu nola sektore desberdinetan, arlo publikoan egon direla mobilizazioak, grebak eta beste hainbat, Osakidetzan, hezkuntzan eta beste justizian eta beste hainbat tokitan, eta orain egin duguna da, apur bat borroka guzti horiek batu, eta estalki orokor baten barruan sartu, eta arlo publikoko osoko greba eta mobilizazio plantamentu bat egitearena nahikoa dalako pairatzen ari garen egoera. Bai alde batetik lan baldintzen okertzearekin eta berton negoziatzea eta berton erabakitzearena gure lan baldintzak, eta bestetik, azkenen urteetan, zerbitzu publikoen kalitatearen gainbehera hori frenoa jartzeko, privatizazioari frenoa jartzeko, eta zerbitzu publikoen indartze bat exigitzeko gure erakundei. Kontu aipatu dituzu, Sabi, gainera egongo egoera gordinari zenbakiak jarri dizkiozu, izan ere zerbitzu publikoko bi langiletik bat behin-behinekoa da. Horre sektore desberdinetan egoera ez da berdina, baina orokorrean hori da urtetzen dan zenbakia. Guk apurbete begiratuta, Osakidetza moduko mostro baten aurrean behin-behinekotasuna kristona da, eta beste arlo batzuetan ere ikusten ari garena da egonkortze prozesuak eta egin diren moduan, egonkortze prozesuak amaitzen direnean oso urrun geratuko garela Europatik agindutako 8%-tik. Orduan, ikusten, baina oso urrun geratuko garela, orduan, behin-behinekotasunaren arazoa hor mantentzen da, soldataren hor dago, eta lehen aipatu moduan, hainbat eta hainbat gai, ez direna negoziatzen, eta gure erakundeak inposatu egiten dutela, edo Madrilen hartutako erabakien atzean izkutatzen dira.
Publikoak privatizatu dira eta horren jakitu badira langileak zein gizartea. Zerbitzu publikoen gainbera aipatu duzu lehen gizartearen keza badena. Bihar deialdia, bihar greba deialdia zerbitzu publiko osoan, ez dakit nola aurreikusten duzuen joango dela lan uste hori, izan ere gizarteak ezu baitago eta horrez gain langileek lankarga handiak badituzte, nekea nabaritzen da, egoera jasan ezina baita, ezta? Bai, biharko erantzun oso potentea espero dugu, ez? Ja badiko zantzuak batez ere Gipuzkoan eta bizkaiko beste toki batzuetan, ja udaletxe batzuk ere itxi egingo dituztela guztiz beraien ateak, porque langile guztia greba egingo dutelako. Hori, erantzun zabala espero dugu, langileak nahiko dela eta nahiko, egoera jasan ezinetara heltzen ari direlako batez ere lankargen inguruan, eta, baina, salatu behar dugu horren inguruko gar bat bota dugu, Jaurlaritza beste behin, langileak ez ditu langileak entzun nahi, eta entzun gorre egin nahi du langileen aurrean, eta ez du grebak eta guk egiten ditugun, eta langileak egiten dituzten mobilizazioak eta zerak, ez dute oi hartzunik ez izateko, egundoko zerbitzu minimoak ezarri ditu. Toki batzuetan, edozein egunetan lanean daude, baina langile gehiago egongo dira lanean bihar, batez ere zerbitzu minimoak oso potentea jarri diren tokitan, Osakidetzan eta zeran, eta ikusten ari garena da azkenengoko urteetan, greba deialdiak egin ala, zerbitzu minimoak goraka eta goraka doaz, ez dago koherentzia bat, langileen hitza, langileen indarra itzali nahi da, baina ez dute lortuko eta argi eta garbi bihar grebe egiteko aukera izango duten langileak, Eusko Jaurlaritzak eskubide hori ez badieken du, erantzun potentea emango dugula eta Bilbo hiriburutako kaleak bete egingo ditugula mobilizazioetan. Eskerrik asko Xabier Ugartemendia, Labeko kidea gurekin izatagatik eta hurrengorak bihar ikusiko dugu zela handi joan. Eskerrik asko zueri. Entzun dugu Labeko kidea Xabier Ugartemendia ez da, hainbat kontu azaldu ditu, baina egia bada egun zerbitzu publikoen egoera ez dela ona, kaskarra ikusi dugula, ez? Urten poderioz nola privatizazioarantz jo duten, eta horren kontziente badira langileak, baina azken urteetan baita gizartea ere, ez da? Osakidetza adibide argia bada. Bai, hori da, ez? Eta, nire ustez, harrigarria da, bai Zupiria eta bai Urkulluek esatea, ez gazela kaos batean. Eta behar bada kaos batean ez gaz, baina ez gaz ondo, eta eurak badakite ez. Gaur publikatu ditu Urkulluk bere presupuestoak ez, eta azkenean Osakidetzaren partida ez da igo espero den hainbeste ez. Fanzan urtean 8,7 igo zen, aurten 5,3. Hortaz, berak ez dute esaten, beti esaten dute berdina ez, presupuestoak handienak diela, baina datuak begiratzen baditugu, hori ez da oso zehatza ez. Baina, eurak jakingo dute, baina nire ustez hau ikusiko da hauteskundetan, ez? Eta elkarrizketatua izan duen moduan, ez? Nire ustez euren borondatea da, edo helburua langileen indar hori geistea, eta borondate falta dagoela, eskatzen dutena emateko, eta eskatzen dutena oso normala da, ez? Azkenean, sektore publikoa gero ez da okerrago doie, eta euren lan baldintzak egokian nahi dituzte, eta zerbitzuen kalitatean bermatu, ez? Gizarte Ongi etorriak saiora, amatasunen inguruan hitz egiten dugun saioa. Mitoz betea dago haurdunaldia, eta erditzea, zineman ikusi ditugun irudikapenetatik haratago gutxik ikusi dugu erditze bat. Xabel Aleman, emagina bazarena ere beste gauza askoren artean, baina ezakit, agian, zuk nola aurkeztuko zenuke burua gaur hemen? Ni lehenik emakume, gero emagina, eta gero ama.
ze orden hortan izan naiz. Beti erranen dut eta espero dut inoiz ez atzentzia orduentxe sentitu nitzelani aldundua emakume bezala. Ez, izan zen, ere lehendabiziko pensamentua, bera sortuta behala, nik unekin badezaket, ahal izan dut, zen erditu hitza ongi jarria dago, sensazioa erdikatzen zareneko sensazioa izan zen, bizitzan edozein une gogorrarekin segureskira ahalko dut. Indartsu sentitu nintzen, indartsu. Nik mugikorrik inoiz ez, tolestu daiteke nik. Inoiz ez, smartphone berririk berritzeatik soilik. Orain, Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung 5G tolesgarri hau. Eta gero estrenatu mugikorra 2 urtean behin. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Bueno, arazo teknikoak eduki dugu ikusi duzuen bezala, zerbitzu publikoko gaierekin geunden, eta, bueno, Carmelo, hitza galdu duzu, jarraituko duzu hitzarekin nahi bali baduzu, kontua da hori, egoera tamalgarria bada, 2 langiletik bat behin-behinekoa da, gizarteak argi esan du ez, zerbitzu publiko horiek ez dindela horrela mantendu, gainbera bat egon dela, privatizazio bat, eta tamalez erakundeek, jaurlaritzak egiten duena da, greba kriminalizatu, zerbitzu minimo oso handiak ezarri, orduan langileen kalterako, zen gizarteren kalterako guzti hori. Bai, eta, bueno, bihar deialdi orokortua dago, sindikatu guztie babesten dute funtzio publikoan greba, biharko greba, eta nik uste indartsua izango dela, dudarik gabe, baina deigarri zait erreakzioa. Sindikatuek atzo astelen bilera bat egin nahi zuten alderdi politikoekin eta alderdi batzuk jan ziren, baina beste batzuk ez. Hain justu jaurlaritzan dauden bi alderdiek, EAJ eta PSOE ziren agertu bilerara, ez da? Bai aldiz, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu, eta gainera oso emankorra izan omen zen bilera. Ez ziren agertu, ez dago hitzarmenik ere, dana nolabait kontrara egiten dute jaurlaritzatik ere, eta halako batean ikusten duzu egundoko erasoaldia egiten dutela komunikabideetan, Urkullu berak, esaten sindikatua populista direla eta kanpaina bat salatuz bere kontra, nunbait, eta gainera bingen zubiri hau da, bozeramale ofiziala jaurlaritzarena esanez, sindikatoek katastrofe eta kaosaren irudia emanei dutela, ez da? Konzeptu politikoak erabili sindikatoen kontra, bueno, hau ez da logikoa, ez da batere logikoa, nik uste du zerbait larria gertatzen ari zaiela jaurlaritza barruan, halako posizioak kanporatzeko, ez da? Gero kasualidadea, atzo bertan, enpresarien bilera batera joan Urkullu, eta errespeto falta handi bat egin zioten berari, beraz, berak enpresarien alde jarri nahi du, baina begira, aukeratzen ditun lagunak ere bere kontra bihurtzen dira. Eta gero sindikatuen da langileen kontra jotake populismoa egiten dutela, bueno, absurdoa da, sindikatuek egiten dutena da langileen interesa defendatu. Eta hori egin behar dute eta horretarako daude, baina gobernu bat ez dakiz zertarago dagoen, ez dago arazo laborala konpontzeko, eta langileen egoera sozioekonomikoa eta laborala bideratzeko, nik uste dut, eta zerbitzu publikoak ondo atontzeko, hemen beharrezkoa dena, nik uste dut krisia daola gobernuan. Ni sindikatuak ondo ikusten ditut, abenduaren 19 berriro ere beste greba bat deituta daukate, tartean daukagu azaroaren 30ko greba feminista, zerbitzu eta zaintza publikoaren alde, nik uste dut, udazken
mugitua izango dugula, baina onerako, ze horrela lortzen dira gauzak, nik uste borrokatuz, greba eginez, eta rebendikazioak argi azalduz, biguntzen dira, joera erreazionario horiek Urkulluk eta azken aldian hainbestetan agertzen dituenak, beraz, ni grebarekin nago, eta uste dut oso interesgarria dela jarrera hori, eta gainera batera gertatzen bada, bihar bezala, hobeto. Jarrera, katastrofista aipatu duzu, ezta? Erakundeen adirazpenak, baina zerbitzu publiko horiek, publikoak izan beharko lituzketen horiek, gero eta privatizazioran doaz gehiago, izan Osakidetzan, baina gero baita ere, greba feminista aipatu duzula, zaintzan zer gertatzen ere, zaregoitzetan zer gertatzen den, egun ez daudela ia zaregoitza publikorik, guztiak dira pribatuak, edo Osakidetzan gertatzen dena beste kontu bat, deitzen duzu Osakidetzara, eta itzordua ematen dizute, ez dakizen bat, hilabete igaro arte, orduan egoera badak eskagarria, erakundeek hori estali nahi baduten are. Bai, eta gero, gertatzen da ez, justo Eusko Jaurlaritzak privatizatzen du, edo azkenean berak eman behar zuen zerbitzuak beste enpresa batzuei ematen dutzi, ez? Baina gero, bebai, kaltetzen die eurei, zer gertatu da kurtso hasieran, ez, autobusekin, ez? Edo zer gertatzen da jantokiekin. Hainbat eta hainbat zerbitzu barkatu privatizatzen dituzte, eta gero, eskatzen die enpresa horiek kristoneko dirutza edo irabaziak irabazi nahi dituztenian, ez? Orduan, nire ustez ez dauko zentzurik. Gero bai, osasungintza privatizatzearena, eurak behar bada ez efaten Osakidetzara, eta ez dute euren kalteak ikusten edo somatzen, ez? Baina gizarte gehiena, esango nuke baietz. Orduan hor dago arazoa, ez? Eta gero beste alde batetik, zen nolako gutxieneko zerbitzuak jarri dituzten, ez? Grebarako. Adibidez, garraio publikoan 30% egongo da. Ez eta zelan dago gaur egun garraio publikoa. Eta zenbat eta zenbat politikariek irtetzen die egunero esan ez, kotxea etxean usteko eta autobusa edo trena erabiltzea. Zelan. Ez badute kalitatezko zerbitzuak jartzen eta bermatzen, oso zaila da, ez? Publikoetan sinestea edo bintzat publikoa diren gauzak erabiltzea. Tamalez, Carmelo, badakit hitza hartu nahi duzula, baina denbora barik gelditu gara. Eskerrik asko, beste behin ere gurekin zuteagatik, Carmelo Landa eta Maialen Ferreira, eta hurrengora arte. Eskerrik asko. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin, orain arte. Kaixo, gu piztiak gea. Eta gure kanta sarrenan. Bideo barrizena. Beltza. Ikusi Hamaika Telebistan.